Bueno, izo etxian zaude, osea, nola nahi zuitea, grabatzen nahi da, osea, bai, nola nahi zuitea. Eta mozte baldin bada, moztu, eta gero montauko da, bai. Osea, konformez baldin bada zaude, gelditu, berriro hasi, eta gero ingo txunik horre. Zeuri behira? Nahi dezun bezala. Igual erosoa da nahi behitzen baina nahi behitzen bai. Nik pentsaten dut, kresiak zelan eragitzen gaitxun ikusteko, lehenengo eta ben definitu berduguna da, kresiak zelan eragitzen... Bale. Ez, lasai. Zer agertzen da? Atatzen zea zeatikan gora, bai. Bai, normalen nola izaten da, zeatikan gora, gerritik gora. Nik uste dut, kresiak zelan eragitzen gaitxun ikusteko, lehenengo eta ben jauki berdugula argi, kresiari zer deitzen zaudez, dizen kresian izen eta bizena. Ikuspegi hegemoniko batetik, kresia izango zen, 2007an gertatu zen hori, ikuspegi kritiko eta feminista batetik, kresia esan izango 2007an supremo hipotekak ez ordaintzia, kresia esan izango finantza munduan egondan lehertzia, baizik eta kresia izango zen estatuak emondotzen erantzuna guztioneri, ez? Hau da, diru publiko erabiltzia bankuak erreskatateko edo eman dizen politika neoliberal guztizak. Edo gaur egun deitzen hasi garen moduan ja politika austerizida guztizak. Lasai. Ja, ari zagotzen nintzen. Nahi zunik eukitzia? Eta eman ningu izot? Behar aldin baizu... Zikone guzkizak ondena. Ja. Zentzu honetan... Zentzu honetan, ez gagoz krisi, esaten dugu ez gauzela krisi ekonomiko utz baten, baizik eta gaoz gure jendart honetako egitura ekonomiko, politiko, sozial guztizak ikututa dagozen testu inguru baten. Horregaitzik esaten dugu gagozela erreprodukzio sozialeko krisi baten eta krisi ekologiko baten. Eta nik horraz piparratuko nebazen lau prozesu. Alde batetik, geruo eta gatxaua dela gure espektatiba material, afektibo eta relazionalak betetia, eta horrek eragina dauko gure bizitza zelan ulertzen dugun eran. Horreri lotu bertxako bai kapitalismoen ordena morala aldatzen dagoela, eta ja gaur egun ez dira mantentzen lehen moduan aurrerapena, garapena moduko kontzeptuak. Bigarren prozesu bat izango zen, prekaritatea sektore zabal hauetara heltzen dagoela. Hirugarren prozesu bat izango zen, prekaritatea eta esklusioen arteko bidea geru eta motzaua dela. Eta laugarren prozesua nire ustez izango zen, bizitzen sostenguen arduria norbanakoan jausten dagoela, etxietan dagoela jausten, eta zentzu hortan batez be emakumiengan dagoela jausten. Krisisa ze pasada? Pasada kapitalaren arriskuen sozializazioa Krisisa ze pasada? Krisisa ze pasada? Kapitalismoen arriskuak sozializain dira eta pertsonon edo bizitzen arriskuak privatizatuen dira. Hau da, bankuak erreskatatzea ardura publiko bata, baina gure desjabetziak ez dira ardura publiko bat. Bizitza sostengatzeko arduria etxietan gelditzu da, batez emakumeetan gelditzu da, eta dana da privatizatu, feminizatu eta invisible bihurtu. Eta orduan pertsonok bakotxen almen ekonomiko eta sare sozialen arabera aurrera tiratzia baino ez daukagu. Orduan, krisiak enpleguari ataka hotze zuzenean, bai, baina ez bakarrik enpleguari, bizitzari oroar eta gure bizitzen osotasunean. Eta orduan, borrokak eta analizizak soilik enplegutik zuzentzia, nik uste dut ez dela bide zuzena. Ja, terminukon. Ze proposatu dugu? Bueno ez. Bai, ze proposatzen. Ze proposatzen da ekonomia feministetatik? Alde batetik, bai ez, lan erreproduktibo guzti horrek biztaratu egin berdizela, zaintza lanak biztaratu egin berdizela, baina diskurtso dikotomiko hori gainditu egin behar dela eta hortik arutzago joan behar galera. Ezin gara gelditzu izaten ekonomizia da zirkuito bat non produkzioa eta reprodukzioa dago zen,
baizik eta hori baino diskurso hori gainditu egin behar dugu, eta ekonomia feministatik proposatu dana bizitzaren sostengua hitz egitea, hau da, kontzeptu transversal bat sortzia, eta orduan krisis analizatia bizitzaren sostengu horretatik, ez? Eta jarduera guztiak analizatzia hortik. Azan finean bebai pertsona bizi dugulako gure egunerokotasuna osotasun baten. Eta nik uste dut intelektualki be arrisga bergaila pentsaten ekonomia eta gure bizitzak modu artikulatu baten. Txalo bero bat, txas. Listo. Algo así, ondo edo? Bai, ez oso ondo gehatu da.